Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 9 dugu asteartea eta gaurko gonbidatua Karrikiri elkartetik etorriko zaigu. Juan Luis Etxaburu Hurbilekoentzat Ondarrurekin izanen gara, maiatzaldia zikloaren inguruan hitz eginen dugu, Iruña Baiona kulturarteko elkartruka eginen dute, esan bezala hilabete honetan. Eta zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu Txantreako maizterren eguna. Hori baino lehenago egunero bezala egiten dugun moduan, Aitziberriturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexi dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Honako albiste hauek utzi dizkigu astearteak hasteko Nafarroako Parlamentuak Ultzamako biometanizazio instalazioaren obra eta ustiapena esleitzeko prozedura ikertuko du. Geroa bai EH Bildu aldugu eta ezker alderdien proposamena ostegun honetako osoko bilkuran eztabaidatuko dute. Lauko gobernuaren babesaz gain PSN eta PPN alde agertu dira. Nafarroako zonifikazioa aldatzeko beste bide bati ekingo dio gaur Atezko udalak, eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskaria egingo baitu. Eta Nafarroako Parlamentuko mahaiak hurrengo ekainaren 30 luzatu du polizien legeari zuzenketak jasotzeko epea. Gobernuko alderdiek neurria defendatu dute sindikatuen eta bestelakoen ekarpenak jasotzeko asti izango dutelako. Eusko Alkartasunako hainbat militantek alderdian primarioak egitea nahi dute, hurrengo ekainaren 3 eta 4 izango dute kongresua. Eta albiste gehiago utzi dizkigu astearte honek, ESA urtegiaren proiektua aztertu arte handitzeko lanak gelditzeko exigitu dute. Honen harira hurrengo maiatzaren 27 manifestazioa deitu dute Iruñan bertan. Nafarroako Parlamentuak bertzalde Europar Batasuneko bandera jarri du berriz ere. Europar Batasunak errefuxiatuekiko garatutako politika salatzeko kendu zuten iazko martxoan Parlamentutik Europar Batasunako bandera. Eta eraso sexisten aurkako salaketak 19% hazi dira azken urtean. Iruñako udalak edalontzi berrera bilgarria jai jasangarrien bidean izeneko jardunaldiak antolatu ditu hurrengo maiatzaren 10, hau da bihar bertan. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Udako Euskal Unibertsitateak antolatuta bihartik ostiralera bitarte ikertzaile gazteen 2. kongresua eginen da Iruñan. Eskerrik asko Aitziberriturri egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu oraingoan. Diario Navarra egunkariko azalean lerroburu nagusiak hauxe dio, laukoaren bereizketak Europako bandera parlamentura itzultzea ekarri du. Urte bat pasa da eta geroa bai QPN, PSN eta PPrekin batera bozkatu du. Aznarez, Ganberako lehendakaria Bildu eta Podemosekin batera aurka egin zuten erabaki honi dagokionez. Gaurko argazkiko protagonistak hortxe ditugu. Lafonek bermea duela ziurtatu du inolako kontraprestaziorik gabe. Lafonek urrian Osasunako hauteskundeetarako hautagai aurkeztu du bere burua argazkian. Lehenago aipatu dizugun moduan hortxe ageri dira Eva Blanco, Lafon, Javi López Vallejo eta Miguel Merino. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Barkosek Héctor Xavier Ruiz Díez 3. aholkulari izendatu du, eta bukatzeko Kuenkak erabili eta botatzeko edalontzia debekatzearena ez du baztertu. Eta aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusiak ekonomia kontuak, Kaiabak Orkoiengo plantako 240 langiletatik 100 botatzeko planteamentua aurkeztu egin du, 70 tailerrekoak izanen lirateke eta 30 langile bulegoetakoak. Enpresa batzordeak onartezina dela esan du erabaki hau. Argazkiko protagonistak hemen ere Osasunako presidentetzarako hautagaia dugu, Lafon.
Lafonek Osasunako presidente izateko hautagai izanen dela baieztatu du eta gainera deialdian trukoa ikusten duela aipatu du. Argazkian esan bezala Lafon eta Eva Blanco zuzendaritza kide ohiak ikusi ditzakegu. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Kongresuak gaur Franco erorien monumentutik ateratzea eskatuko du, eta bukatzeko Zizurreko bizilagunak eremu mistoan jarraitzeko mobilizatu dira. Bestelako kontua gaurko Gara-egunkariko azalean, Lerroburu nagusiak hauxe dio, Troitiño prebentziozko presoa 30 urte eta gero Madrilen eraiki zuten inputazioa ondoren. Auzitegi Nazionalak etari Londresetik laguntza eskatu zuela argudiatu egin du, 24 urte eta gero kartzelaratzeko asmoa zuten. Bestalde gaurko protagonistak bi frantziar ditugu, Hollande eta Macron. Macron jardunean eta erronka nagusia ekaineko hauteskundeak. Hollande eta Macron ageri zaizkigu argazki nagusian Bigarren Mundu Gerraren omenaldian. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Katalunia aldera joan beharra dugu, Forcadell irmotasun kataluniarra eta elkartasun euskalduna. Eta bukatzeko UPNek ezingo du eragotzi Ultzamako komisioa. Eta berria egunkariari dagokionez, Lerroburu nagusian argazki handi batez lagunduta, eremu euskaldunean sartzeko bide bat zabaldu nahi du Atezko udalak. Nafarroako eremu mistoa utzi eta euskaldunera pasatzeko eskaria onartuko du gaur bertan. Orain arte 40 udalek baino gehiago eskatu dute eremu mistora aldatzeko. Eta hortxe aipatzen dugun Atezko baiera ageri zaigu goiko argazkian. Beko aldean Frantzia ere protagonista nagusi, asambleara begira martxan, Emmanuel Macronek etzi aurkeztuko du jendaurrean bere gobernua eta igandean hartuko du Frantziako presidente kargua ofizialki, baina ekainean egitekoak diren legebiltzarrerako hauteskundeetan irabazteko prestatzen ere hasiko da. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkaria aztertzera, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik eremu euskalduneko herri izan nahi du Atetzek, bestalde Iruñeko Orfeoia kantari bila dabil, eta bukatzeko azken hilabeteotako lurrikarek Esako urtegiaren inguruko bizelagunak beldurrarazi dituzte, eta hortxe dugu prentsaurrekoaren argazkia. Maiatzak 9 dugu gaurkoan asteartea, ikus dezagun gaurko egunak utzi dizkigun albisteak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, udalak jardunaldi batzuk antolatu ditu jai giroan erabilera bakarreko edalontzia deuseztatze aldera. Azken 16 urteetan, San Ferminetan kaleetatik erretiratu diren erabilera bakarreko edalontziak ia 9.000 litro petrolioren baliokideak dira. Eta bestalde joan gaitezen Arrotxapea auzo aldera, izan ere Arrotxapeak hasiera emango dio gaur asteartearekin Iruñeko udalak antolatutako auzo eztabaidaguneen 3. txandari. Saioa arratsaldeko 6:30 izanen da Juslarrotxa Zibiboxean eta Patricia Perales auzoko zinegotziarekin izanen dira. Bestalde, kirol kontuak Oberena, UDC Txantre eta UDC Errotxapeako kirol instalazioetako 253 abonu lortzeko epea ostegun honetan irekiko da. Maiatzaren 19 bitartean egin ahalko dira 010 telefonoan. Eta martestik zikloak aurrera jarraitzen du, gaur bertan beste hitzordu bat izanen da, sarean dauden arriskuak familian landu behar dira modu prebentiboan. Mendillorriko Zibiboxan izanen da, arratsaldeko 7:00. Eta kantuaren historia zikloak hainbat hitzordu izanen ditu, emakumearen sormena ezagutzeko aukera izanen da 19. eta 20. mendei dagokionez, Kondestable jauregian izanen dira hitzaldiak. Eta bestalde udalangileek 3 saio jasoko dituzte maiatzean, genero berdintasuna eta elikagai subiranotasunaren inguruan. Eta asteartero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Berrobeiti aldera.
Orreaga musika eskolan matrikulatzeko epea irekita dago, maiatzaren 8-tik 12 barruko ikasleen txanda izanen da, eta ikasle berrientzat maiatzaren 29-tik ekainaren 2. Bestalde, tokiko inbertsioetarako planari dagokionez, 421.000 euro banatuko dira kontzejuentzat, Nafarroako gobernuak tokiko inbertsioetarako plana onetsi eta gero izanen da erabaki hau. Eta Artigune, Artikarako gizarte eta kulturgune berria, udalak gizarte eta kulturgune berria irekiko du Artika berrin, Artigune du izena, eta Leonor Akitaniakoaren kalearen 30. zenbakian kokatzen da. Berribeiti alde batera utzita joan gaitezen Berriozar aldera, ateak zabaltzeko eguna eginen dute musika eskolan, seme-alaben musika trebakuntza interesgarritzat jotzen duten familiek, musika eskolaren funtzionamendua eta hezkuntza eskaintza ezagutzeko aukera izanen dute maiatzaren 10ean, bihar bertan, arratsaldeko 6etan. Eta bestalde, Berriozarko udala 11-ren 2017ko solidarioak hautagaitza osatzeko lehenengo zerrendan dago, duela zenbait urte, ijitoen komunitatearekin egiten duen lana kontuan hartuta. Udala administrazio publikoen sailean aukeratu dute eta epaimahaiak maiatzaren 17ko bilkuran erabakiko ditu sariak. Bestalde, baratze ekologikoak Berriozarren erroldatutako pertsonentzat, erroldatutakoek maiatzaren 4tik aurrera egin ahalko dute eskaera baratze ekologikoa landu nahi badute. Eta bestalde, Berriozarko udaleko haurreskolako hezitzaileen deialdia argitaratu egin dute, onartuen behin betiko zerrenda eta azterketaren datari dagokionez, 2017ko maiatzaren 20an izanen da froga hori, goizeko 10etan Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera asteartero egin ohi dugun moduan, 2017ko lehen 6 hileko lurraren eta pasabideen gaineko zerga kaleratu da, ordainagiriak ibilgailuen pertsona titularren bizilekuetara bidaliko dira eta borondatezko ordainketa hori ekainaren 9an bukatuko da. Eta bestalde, Burlatarekin amaitzeko udaberria Gaztelekun oso oparoa izanen dute, egitarau zabala prestatu dute aipatu dugun lekuan eta xehetasun guztiak udal web orrialdean dituzue. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu oraingoan, egunero egiten dugun moduan, lehenago aipatu dizugun moduan Karrikiri Euskaldunon elkartetik, gaurkoan Juan Luis Etxaburu, gertuko kontarru bezala ezagutzen dugunarekin elkarrizketa izanen dugu, izan ere maiatzaldia ospatzen ari dira, bihar bertan hasiko da, Iruña Baiona, horren inguruko ziklo bat antolatu dute, 2. edizioa gainera. Eta ondoren, Zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu, Txantreako maizterren eguna ikusteko aukera.